Ongi etorri Txorien esasoi honean programara, arratsaldeon Zigor. Berdin jaione. Gozoti joateko prest? Beti. Beti, nola ez da. Gozotik beti, baita ere. Baita ere, eta gaur aingeruetaraino ere hurbilduko gara. Aingeru koroa prestatuko du gaur, erderaz esaten zaio torta angelikal. Oi. Eta honekin batera, Aresora ere bidaiatuko dugu, bertan trok larrugintza, artisau larrugintza aurkitzen da, eta tailer horretan Ramon eta Marta daude, eta beraiek hartuko gaituzte, beraz nik uste gaurkoa... Eskulanak, total. Guztiz, hemen eta bai, eta hemen, eskulanak eta sua ikusten duzuen bezala estalita daukagu, zeren eta gaur erabiliko dugun sukaldeko tresneriarik nagusiena labea izango baita, eta akaso bukaeran honako agaizka elektrikoa gehigarri txiki bat emate aldera. Bai, guztigarri gozo bat ingo dugu. Baina hortarako, lehenik eta behin, gure opila edo torta hau imar dugu, eta horretarako bi fermentutan edo bi hartziduratan, 3 ere bai esango nuke, oinarrituko da gure opila. Lehenengo eta behin aurre fermentua deitzen zaiona. Horretarako hemen, 155 gramo irin indarrekoa kasu hontan, koiarakada bat azukre integrala, 80 gramo edo mililitro ur, eta 10 gramo legami lehor. Jarraian, hemen, 200 gramo irina, hau ere indarrekoa, edo esaten dena okinena, hemen 15 gramo legami indarrekoa gatza, hemen daude 80 gramo azukre, 120 mililitro esne, dena buru zein naiz, kontxo. 125 gramo gurin, eta gero, hau dena barrubeteaz hornitzeko, hemen bestalde batetik 50 gramo gurin, hemen intxaurrek alde-aldea esaten dena, txokolateare alde-aldea bikoloretakoa eta arrautza bat. Zer da alde-aldera? Ze batzu, lehengunean batek alde-aldera zer da? Esango diot esateko ba? Etxe bakoitzan neurri bat erabiltzen da, gure etxen alde-aldea, zurenen puska bat agian, ez? Hori da, baina ez da, neurri bat... Gramota nahi baldin baduzu ez, nik esango nizueke 80 intxaur eta bestea 200 gramo txokolate bietatik, baina nik hor gehiago daude, zeren eta badakizu hemen 300 gramo txokolate jarri eta bapaten 200era jeisteko itxura daukela, beraz, Bai, hortan ikasi du osagaia jartzeko garaian, segun ze osagai dienien, agian brokolia zehatzen jartzen ditu, egun behar ditu, egun? Brokolia aldea jartzeu. Beste edo zer gauza alde-aldea eta txokolatea alde-aldea. Bai, segunuen aldea. Oso, no? Bai, nik aurre fermentua egiten hasiko naiz. Horretarako esan bezala hemen indarreko irina eta ura. Urari gehituko diogu legamia eta behin disolbatu denen gehituko diogu. Oneri azukreakin batera. Azukrea bere elikagaia izango da kasu hontan, irinak berarekin duenarekin batera, eta utziko diogu bikoizten den arte edo. Behin bolatxo batin eta bikoizten den arte utziko diogu. Beraz? Ezer baino lehen, Isak idatzi zigun, duela aste batzuk, eta horre traspapelatuta eukin dugu, marmitako egiten ikusi zuen saioa. Saioa hau izango zen, ez dakitze ordutan ikusi zuen, ero sarean ikusi duen, egun hortan, gonbidatu batekin, marmitakoa prestatu genduen, egia esan Txorienen, hainbat marmitako inditu, baina uste horri zen zela, Gamarra eskolakoekin ero, EITB Basken ikusi zuela, eta, eskatzen zigun, osagaiak, ibilidala bilatzen, ezin izan zituela puntatu eta hori, bialdu izkigu, eskerrik asko iza, horregotearen da guri jarraitzearen, eta zuek ere, olako edozein duda baldin baukazue, errezetan baten inguruko zalantzak ero baldin baituzue, Txoriene, abildu eite.eus, idatzi, eta guk hemen, lehen saietuko gara erantzuten, eta, argitzen zuen zalantzak. Hori esan da, koroa prestatu behar dugu, baina aingeruek eta santuek aureola, eramate dute buru gaina. Aureola. Hori, Kristo ondorengo 2. mendean hasi zen marrazkietan da zizien, baina hasieran erregei eta jartzen zitzaien kontu bada, aureolan kontua. Koroa ingo du, baina aureolan kontua erregei, politiko esanguratzuei eta jartzen hasi zien, baina gero hortik aurrera zelen hori marrazkietan da bintzat, Jainkoa ero Ama Birjina hartzen zanean, argistatuta moduan, inguruan argistatuta moduan agertzen zen. Hori aura da. Eta Jainkoari hemen iruki bat agertzen zaio, begi batekin, ez? Marrazkietan. Aura?
Aureola? Aura, aureola eta areola, gauza ezberdinek hiruek. Gero ezin da, areola da titi puntaren ingurua, ez? Hori da, aureola. Hori da, bai. Bueno, hori da, lehen hasieran, jainku ida ezitzaila jartzen gehiago zen, igual zu, ez da egite, Alberto, zona ja famatua, bere kuadroan eskatuko zuen, nolako koroatxo batekin agertzen. Gero ja, zizien jainkoari eta Ama Birjeinai da jartzen, da, gaur egun arte, niri iztiate jarri inoz. Niri normalen, oin eskolan umek esaten dut behin modan, kuernos de bak. Zigor, norberak bere buru jartzeio besten beharrik izan gabe, baina tira, hemen, ikusi duzuen bezala, behin legamia uretan disolbatu ondoren, gehitu eta ez izan beldurrik eskuk zikintzeko, sartu, eman, eragin, eta behin dena itxasten hasten denen, kanporatera eta bola forma mango diogu. Eta gero, hartzidura hortarako ze behar duen, xista txiki bat. Eta gozotasuna. Segun ze temperatura daukagun kanpoan, kostatuko zaio pixka, baina gozotasuna, berotasun pixka dolan. 40 gradutan gustora. Oi gehiagitxo. 40 gradu. Oi gehiagitxo. Askartuko zego 40 gradutan. Bueno, jainkoak eta aipatu ditugun hortan, jenteak fededunak izate dituzte, beraien santu gogokoak, San Pankrasi izango dute dentetan dolakuek izate dute, ez? Hori goiko izaten da San Pankrasi bat, ero San Cristobal kamioi gidariek, ero Carmengo Ama Birjina arrantzelek, kontua da, santuei eskatu itxezaizkie gauzak, eta hor badago anekdota bat, bati euri eskatzen omen ziotela, eta euririk ginez, da errekara bota omen zuten. Olakoak asko, Euskal Herrian. Euskal Herrian izan zen, nik entzun da dokat ez dakit nundan, nun izan zen ez da, baina kontatu diate, eta errekara bota, eta geroan errekan dagoela, euria bota omen zuela. Kasu hortan ustet, gaina okerrez ez baldin manabil, gutxi hor, herri hartako patroia zeren, eta santuak ere herri bakoitzen, patroi gisa edo lan hori ere bado, eta ardura hori, baina ez daki, besterik gabe, nidakitena da Nafarroan, San Miguel edo Miguel Deuna, gurtzen dela, goraipatzen dela, estimatzen dela, Areson bezalaxe. Areson gaude, Polainenea Borda baserrian zehazki, eta bertan Marta Txibite eta Ramon Alguero aurkituko ditugu. Larru artisautzan adituak, ezagutu ditzagun. Arratsaldeon, Marta Txibite. Arratsaldeon. Zelako eguraldia, Bai, gaur bai. Bikaina, eta paraje hauetan. Jarra dau, bai. Bueno, zu Donostiarra zara izatez, Ramon aldiz Bartzelonatik etorria, eta Areson finkatu zineten. Nolatan izan zen pausu hori? Ginen zerbait bilatzen, bestera batez bizitzeko, eta nahi genuen mendian izatean, naturakin baten, eta artizautza egin nahi genuen. Eta orduan, zinen pixka bat bilatzen, eta, etxe hau azaldu zen. Areson. Areson, bai. Nahiko utzita zegoen, nahiko moldatzeko zegoen, ez zeuzkan piztarik eta deuz ez, baina, zerbait hola merkeago erreza azteko behar genuen, eta, animatu ginen eta honea etorri ginen. Jo, pelas. Gaina iritsi zineten eguneko lako anekdota berezi bat omen duzu, ez? Zerrekin topatu zineten herrian? Bai, etorri ginen, eta, lehenko igandea, jaitsi ginen Arezoa, pizka bat, herrira, denda, eta ze giro, eta justo ari dema zegoen. Makatxiz, ari apostua. Zegoen plaza jendez beteta, eta, Ez zineten izutu? Ez. Ari demakin igualez. Bai. Hainbeste jende batean, dena begiratzen aber zeinek ziren berri arraroik, pizka bat, impresio pizkat.
Arata guztiz ere, zuena larrugintza da, ez? Larru artisautza. Lehenagotik esperientziarik bazenuten edo zerotik hasi zineten hemen? Zerotik. Ramon, Bartzelonan, ibili zen pixka bat, zeramikakin. Eta ni, behakin, pixka bat, eta, asmoa zen hori montatu, zeramikako tailer bat. Eta, etorri ginen, eta hemen ez egon argirik, ez egon piztaik, orduan karo. Eta egin behar genuen azkar. Zerbait, eramateko, motxilan, eramateko, eta hori gabe egin dezakegula. Eta orduan, bitartez erosiko diogu. Larru pare bat, Donostin bat zeuden, Alde Zaharran bat zeuden. Biden da, eta larru suelto bat erosteko. Eta, hasi genuen, eta, kartera batzuk egiten, hola. Eta zen provisionala zen. Asmoa zen, gero bestea montatu, baina, ziginen, eta, gustokoa izan genuen larrua, eta horrekin gelditu ginen. Eta ibilbide guzti horretan, beraiek aditu bihurtu dira. Eta bizkar zorroarekin hasi baziren hasi, orain beraiek lantzen dituzte, eta aukera zabala dute. Ikusi dezagun. Areso. Hemendik, zer da, ordu erdira areso gutxura era? Zer da, leitzan paren, ez? Gitxora geratzen da, holan. Bat hemen da besti hemen. Baina nundi behiratuta zigor. Erromatik... Ez, Donostik, hemendik, gu, hemendik. Zein da epizentroa hor kokatzeko? Ez, Donostik, gu hemendik aterata, gu nik ideia bat diteko. Ordu erdi? Gutxi gora. Iruñati baino gertu dago hemendik. Bai. Aparra izan da. Eski. Mugan. Hoi da, mugan gure prefermentua edo aurre fermentua hauxe da. Beraz, esan dakoa, siestara sartzeko, olako katilutxo baten sartu, eta trapu batekin edo plastiko filmarekin tapatu besterik ez da. Eta oain, hortxe bilikoa, ordu erditxo bat, pixkat, volumen hori haunditzeko edo. Volumena haunditzea zapart ikusiko duzu zulotxoak ateratzen zaizkiola, eta kasu hontan ere azukrean izerdie da. Eta hau da emaitza. Zer fina azukran izerdia, nik beste modaten zatu, oso fina datu da, gustatu zait. Hemendik aurrera hori izango. Bera, ikusten duzen bezala, izerditxo hori, hortxe daude, azken finen hori ere bada fermentu ejaten nahi dela eta horrai dela sustantzioiek ikusten. Beraz, guain gordingo deu eta jarraieko prozedurakin zeituko deu. Zin barden hortarako, gure opileiteko hemen 200 gramo irin hauek baetu. Fin edo ahalik eta finenen gelditzeko. Zulotxo bat ingo diogu erdin, eta gehituko dizkigu 3 gorringo, arrotzaren 3 gorringo. Eta zuringoak, beste baterako gordea doz. Ni honekin ekitanoa. Hor, oin jainko kontu, santu kontuak ibili gala, behia da, gero eta fededun gutxio do, eta jende askok, santuen eta izenak eta gogoratzen ditu gaur egon, gazteek bintzat, festegatik, oraindik, Durangon San Faustoa dauzkago, Madalenak eta olako datik. Eta, aste santuan ere, horrein jarritzen dieitzen, ez? Badaude, prozesiotara eta jende Euskal Herrian, Balmasedakoa, ero segurakoa daukagu, Durangon egiten da antzerkia, niko jende mugitzen dana, baina egizan gero, azte bukaeratan da holan, mesatara, jente heldua, jente gazterik, ez da, ni inoiz pasatzen aizenean gero eta gutxio ikusten da, eta hortan, gaur egun jenteak azte santua gehiago hartzen du, ez? Garai batean izango zen, errezurako eta ez da izan, baina jentiak, oporretan, opor batzuk hartzeko, eta jai hartzeko. Aste santutako mezak zenbak entzen dion egunei, beste gabe, Luza die. 2 ordukoak. 2 ordukoak. Gutxinez. Eta ordutegi ezberdinak, ez? Ez baldin manadi loker, eta gogoan dauketen nangatik ostegun santun da, ostiral santun atxaldetan, eta bestetan, iganden, normal. Goizetik, baino esan dakoa, Kendu, ero batek esango, guri enman iten dugu. Hori da. Bakoitzak beria. Nik... Egunari, sandet. Hori da. Ez fedeari eman, noski. Hemen, zulotxo bat erdin, eta 3 gorringo erantziko dizkegu gogoratu. Eta jarraian, lehen urekin eta legamikin indeun prozedura bera ingo deu berriz, hau da, disolbatu. Eta hori ere, onera gehituko du. Gero, azukrea eta gatza gehitu, eta dena ongi oratu bestik ez daukegu. Oso lehorra izango da, pazientzia, mesez, pazientzia. 2 ordu ez dakit, eramango duen prozedura guztione, baina, gero ere emaitzak merezi du.
osea, prozesioa barrutik eramango zu. Gutxi gora bera. Hori prozesioa barrutik eramateana, lehenunien entzun nuen nundi datorren, ero hori esaten da, normalean norbait dakiunean gaizki pasatzen nahi dela, ero zerbait gaizki baina, bueno, disimulatu, ero arpegi honakin eraman, ero saiatzen da hori, horre askotan esaten da, horrek prozesioa barrutik eramaten du. Hori omen dator erantza, bueno, tokatzen zanean, aste santuan, santuakin kanporateatzeko eguna, eta eguraldi txarrak lagundu ez, karo, urte guztia hori prestatzen egon dien santurren jarraitzaiek, prozesioa egiten zuten, barruan, Eliz barrun, ero, han bueltaka, eta, etzan berdina, karo, zu hori urte guztia prestatzen egon zara, eta hortik omen dator, prozesioa barruan eramateana, barruan iken omen zalako. Eta, bitxi, hori bitu, prozesioa barruan eramateana, gero horregoten gara, beti erakusten diute gogorrak izan behar gala, negarrek ez duen behar, eta batez ere ez, mutilei, zuke, negarrik egin baso, neska izatea txarra da, zein behar duzu, neska baten moduan negar, eta gaur egun olako komentariok entzuten dira. Nik entzun izan ditu parkean hartu, eta mutikoa negarrez, eta hartu aitea, eta zer? Neska baten moduan negarrin behar duzu, ez da izan? Bala, letxe. Hori sartu aldoguen, hemos nacido pa ver, onzen, jaione. Eta para el 12, esaten dena, ere bai sartu dezakegu izaten da, negarrez ikusi eta gerturatu, eta, adineko batek, negarra asko jemaz etxusi, galdetxuko za, ezin neharrik, eta, pozo zen ba neharrik dozo ba. Ez? Ostra, kostatu izait harrapatzia, gero harrapatu dio. Hori balda, olantatu norbaitea botaziola. Bai, oitako, hori txiste zarra da. Txiste zarra da, baina bitu, gorde ingo dut urrengo baterako. Semia irakutzi behar dio. Segun nok esaten dian, eta zuzen bat inozu ba, horlako itxusi goteko. Esnea, legami freskoari. Bai, hori da, legamiz fresko azken finen 25 gramo dabilzkigu. Bestela honako sobretxotako hauekin, hortxe, zeren hemen 555 gramo irinditu, orduan, esan dakoa, sobre batekin edo, olako poltsatxo batekin inda dago. Horre 8 gramokoak izaten dira, ez? 8, 9, horri biltzeie, bai, eta gero bestea, esaten dena honako bestea, gozogintzakoa, polbo de hornear deitzen zaiona, hauek 16 izateia. Bai, baina, ez da... Ontarako ez? Ez da erabiltzen berdina. Hau, hori hau gehiago izango zen, ogian da familiko, ez? Ez da bizkotxoan familikoa. Ez, hau azken finen brioix moduko bada, zeren eta gaina, oain ikusiko duzuen bezala, gurina erantziko diogu, baino behin bolatxoa indenen, bai? Oain, erantziko dizkiogu esan dugun bezala arrautzak, esnea, onako legamia, azukrea gatza, eta behin bola hori da honen, gehituko diogu gurina. Nik gogokin geratu naiz, zerbait azaldu oso, ero arezuera junar gara momentu bat. Zan ikuseitu barruantza sartzen, eta barruan zer daun ikusteko gogokin geratu naiz. Bai, hauxe, ikusiko duzu, hauek erantzi eta listo, bueltan geha troketi, buelta bat. Haure trokelatu izango, ez da trokelatu, hau da oratu. Baina eskulanak, hau ere, eskulanak. Trok proiektuaren bihotzean gaude, hau da, tailerrean, baina zer da trok? Trok izena jarri genuen, izen bat behar genuen, nahi genuen motza izatea, eta gu garai hartan gehien egiten genuena zen trokelatu. Eta trokelatu, ulertzekoa da, hauek izango ziren eskutrokelak. Eta hauek honekin, hau izango zen forma, eta honekin mailu batekin juten da larrua markatzen. Tok, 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 tok. Eta baina nik esaten nuen trok, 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 trok. Eta honekin larrua ontze vegetala izaten da normalean nola txuria. Bere kolorea da txuria. Eta honekin pixka bat sartzen da barrura, eta gero tinte ematen da kanpotik. Apaintzeko. Eta orduan
Eta, karo, honekin egin dezakezu forma pila bat. Segun nola kombinatzen duzu eta formak atera, eta, bueno. Ongi, politxe. Bai. Eta bestela, zein da larrua lantzeko prozesu oso adibidez, larrua hemen daukagu, baina gero motxila, zure gaina motxilak eta olako diruzorroak eta itxeko, ez? Zein da? Depende, egiten dugu, adibidez, Ramonek egiten badu da era bat eta nerea da beste desberdina. Eta, Ramonek egindakoa izango zen larrua kurtido vegetala, eta orduan izango zen, gero pizka trokelatu, kolorea eman, moztu, eta nik egiten badet, nik erosten ditu ja larrua kolorekin. Zatik, hemen daukagu aukera gehiago, kolore gehiago, berde, horie, gorrie, eta nik adibidez egiten dut, hori, izaten da, lehen izaten da, moztu. Patroi bat hartu eta moztu. Hau moztea, eta gero, ja jartzea, errajek, eta kremailerak, ebilak, hori, gero normalian hau da txekorraren larrua. Eta normalean, forro, barrutikan ere larrukin egiten dut, eta da txerrina. Txerrina da oso mea. Hau izango zen, larruarena. Ezberdintasune da, Da oso gozoa ikutzeko, eta oso biguna da. Eta honekin egiten ditut forroak. Gero ja da, errajea jarritak eta hori, ja da, josita. Eta zure ukitua ematea kasu honetan. Baina ukitua emateko hemen tresneria ugari duzu. Denak ere eskuzkoak die, adibidez. Ikusi ditzakegu tresneriak. Hau ez da patata zuritzeko, larrua lantzeko da. Ikusi duzuen guzti hori eta gehiago beraz egon adi. Hemen ere adi egon. Ikusi duzuen bezala edo osagaiak nasita eta bola lehorra daudenetan, edo horea esan ditzekena. Eta orain aurre fermentu hori erantziko diogu, beraz, hau barrura doa eta ekin berriro. Eta norbaitek hemen tentazio izango zuen, ez? Honi ur pixka falta zaio. Ez, mesedez. Zeren eta gero esan dezala gurina gehitzen diogunean orduan bai beharko dugula pazientzia. Bai, desegin egitea eta, Bai, eta, olako, ez, robot batero izan eskero arekin azkarrago, eta, baina honekin hasieran hori itxatziken da, eta neko desatze gina da, baina landu, eta, azkenean hori fin bat lortzen da. Bai, Pazientzikin. Oine, aipatu du horrez, gizon izatea, eta ez da gizona negarrik ez duela egiten da. Horren inguruko kritika bat intzuten, bertzotan, Ander Lizarralde eta Unai Muño bertzolariek, ez gara palestinasari saioa antolatu zen, da hor pixkati, esate zuen, ez dana dakigu, danataz hitz egiten du danan inguruan, baina gure barruko beldurrak, negarrak eta izuak eta horiek sekul ez ditugula ateratzen, ez? Hemen bestetaz hitz egitea erreza izaten dela, baina nobedataz gero kosta egiten zaigula, ez? Nik onartzen du, irekitzeko niko saia naiz, eta gauza golan hartu eta mendira juten ez ni bakarrik gotera, eta hori ona ez tala bez, komen izaten dela, irekitzea, jendeak hitz egitea, gure azarreak, beldurrak eta danak hartu, eta... Hoi normalen gordetzeien adi itzalak. Goraipatzekoak dienak ederki ateratzen die. Itzalak eta ez itzalak, Dana. Ea. Iriki pixkat, eta guain, ikusiko duzuen bezala, inbarde olako laban batekin edo dadotxutan edo zatitan hartu, eta barrura. Itxi eta dena sartu behar diogu, bai? Eta ero bestea. Hori da, eta eman. Eta guain ez da besterik, eta bestela robotean orea bere horretan sartu eta dadotxoak bota, gurin dadotxoak bota. Eta gutxi gora bera robotarekin 15-18 minutu beharko die ongi bildu arte. Beraz, pentsa eskuekin zenbat izango den. Doblea. Bikoitza, hirukoitza ez, baina, hortxe, esan dakoa, 2 ordu. Baina negarrik esatea, eta negarra eta zari gala, negarrik ez da txarra. Ni beti, izebak eta beti, ni amamak eta beti, negarrikia ona da begia garbitzen ditulako.
alde batetik. Eta arrantzaitea, hau da, neharra gogorritia birikak askatzeko. Eta, bueno, eta negar be ez da beti tristuragatik, ero penaz daukasunagatik, ero eiken, parre algaraka, nire bikotea lehenengoa parrezka azten danean holan gustora sakon, negar malko batzuk atatzen zaizkio, ikusgarri, ni ez dait inoiz, barrezka negarra teatzea... Noski baiet. Ostra, pentsatzen egon naiz, lehen egarri naiz, eta, ostra, ni holan... Baina, parrez lertzen negarrateatzeko moduan... Eta kontrakoa, minarekin parrateratzea. Bai, mina, hori minakin hartuta, kriston sartako hartuta. Eta baina lagunak ondo madoen, ze uste, barrezka negarra zeude. Ez dakit, baina negar markoak horre erortzen dira. Bueno, markoak 3 eratakoak daude. Daude, basalak die, normalean dauzkagunak begita. Osa, guk begiak kliskatu egiten ditugun bakoitzean, hori hidratatzen dutenak eta ez dinak ikusten, horrek ez di erortzen. Hor barruan dauzkagu. Gero daude beste batzuk dienak babestekoak, ez? Gure keia, hautza, zerbait begian sartzen zaigunean, ataratzeko hori, garbitzeko, hori da beste malko bat, ez? Daukaguna horrat. Eta hori bai ateatzen da, eta hori izatzen da defentsarako, gehien bat, garbitzeko, ez? Keiakin, keiakin txingarretan parrilan lan ikia tokatu zaigunok, hori asko, negar hori askotan. Eta gero dago, emozionalak. Emozionala die, esan duguna, parre gura ematen digunean, negar gura, eta ona dala, hor, ositozina eta askatzen du, eta negarria, zematik gertatzen zaie, negarrein da gero, parra eskazten dina, parre gura, umorea altzatzen zaio nahi ez, baina behar duena askatu egiten du gorputzak, eta, hori, txikitan, umeak eta, normalen negarraldi handi bat eta gero, zeiten dute gero? Lo seko. Lo seko. Eta nik egingo nuke baino, ez dagokit, ore hau bildu arte, utzi dazu mesedez, biltzen eta bitarte hortan guazen trokera. Berriro. Eta ikusi duzuen bezala trokelatutako larru honen amaieratako bat behintzat hau izango litzateke. Kolorea eman da. Baina horren aurretik ere josi egin behar da, ez da? Eta kasu honetan hau zure berezitasuna da. Josteko makinan sartu, eta errez josten da edo makina hauek berezitasun gisa edo... Makina hau da tripla arrastre, ez da makina normala bat, telasko makina bat ez dauka behitik indarra, eta hau gogorrago da indarra behar du, moitzeko. Orduan da hori, triple arrastre. Zuen proiektua trok 3 pilaretan edo 3 lineatan oinarritzen da, zeintzu dira hauek? Bai, gure sorkuntzak, eta gero eskatzen dutena, eta gero ere konponketak. Jende asko etortzen daunea, hori gauza konpontzeko. Behar guzietara iristen zarete orduan? Bai, kasi edozein gauza, kasi. Ia. Bai. Bueno, nik ikusi nahi nuke. Bai. Ea. Bueno. Hemen pazientzia eta trebezia beharrezkoak, Marta. Bai. Hau, Marta, zehazki zure bilduma da alde batetik, bizkar zorroak, betaurreko zorroak, diru zorroak, eta azokan bageundeke bezala gaude hemen. Zein azokatan mugitzen zarete? Juten gara, Eguberritan, Donostira, Normalian, gero ekainan daukagu Iruñeko Nafarrako feria, eta gero ja herritatik. Leitzan egiten dugu urtean behin, eta beste herri batzuk, hola txikik. Ados, eta zuekin onena, onaino iristeko eta harremanetan jartzea da. Eta horretarako telefonoa eta? Bai, badago etortzea honea, igual telefonoz deitu, eta telefona da 633-33-05-86, hori da nire telefona. Ongi dago gelditzea, porque
igual igande baten gaude, baina igual astelenean ez, ordutegi dira pixka bat ferin eta gauzak araberan. Orduan, hola gelditzen badago etortzea, eta bestela webgunean troklarrua.com. Eta Areso bisitatuz, aitzakiarik ez, trokeraino etortzeko. Haupa, Jaione. Venga, Jaione. Zu, Areso eta leitzakin sartu, Ena sartu? Duda, behitu, lehen etorren ez da duda neuken. Ni baki bata bestean onduan daudela, eta bueno, leitza handiagoa dela, eta enekien, Areso auzoa ero herria dan. Osa, uste, badakit, herria dela, baina, eta mendi parkatu nazatela, Areso tarrek, ero leitza tarrek. Areso arrak. Areso arrak, bale, parkatu. Aixo arrak. Aixo esaten dan. Eta aixo arrak eskolara, leitzara juten dira? Adin jakin batetik aurrea, bai. Gurekin, guk ere izan ditu aixo arrak. Aixo arrak. Eskolan. Aha. Bueno, pazientziakin badena lortzen da, beraz gure orea jadanik ikusten duzen bezala dena leuna dago, eta guain beste siestatxo bat, bigarren fermentazioa edo hartzidura, beraz. Ordun. Hemen prozedura izan da hori, Jaionek eman, pixanak askatzen hasi da, eskuetako hasi zaioa askatzen, gero ja horrazpiti bezan, eta neko desesperantea da, gogua ematen du irin pixka botatzeko, ez da izan? Ez. Eman, lasai, landu, hor batzuk egiten dute holan dago teknika, hori gozogile bati holan golpeak ematen ziren, desaten zion horrekin askartu itzen ziola. Pla! Eta gero landu pixka, pla! Baina, hori gozogile, guk ez dakit. Bai, edo ogi itxeko ere, bai, azkenen, hau ja, hartzidura pasauta. Ikusi duzen bezala, honi oain utzi bartzaizkio, 21 minutu, hortik pixkatzeo ze geixo ere, bai, eta ikusiko duzu, bikoiztu iten dela tamainan. Beraz, oain esaten zaio desgasifikatu. Gasa hori kentzeko, momentue da, beraz. Atera, hori bai, hemen azkeneko denboraldi hontan edo ohiture hartu du kontuz, ez dizu eta abixatu, honako ontzi hau olio pixkatekin igurtzitzeko gero erraz ateratzeko hau. Ikusten? Ogiakin beberdina. Nik etxean mintzat, ogiat egiten duanean, da beti... Bai, baina bada jendea irine gehitze jola, baina, esan dakoa, ez? Okinek be olioa erabiltzen dute, Eta hau ere, bai, mai gaina ere olioarekin guzti. Bai. Beraz, txorrota da txiki bat. Azkenen, ze irina bestela hemen botako denon, honek hartu ingo zuen irin hori. Eta orduan ja ez da orduan bai gero da ez da fina geratzen. Ez, kasu hontan behintzat, gure brioxe honentzat ez. Eta brioxe honek ez deulen aipatu, ez da ostorea, baina ostore forma hartuko du. Jarraian ikusiko duzu ez zergatik. Oan behintzat, hau zabaltzeko lana edo egokitzen zaigu, beraz, hau, txaka. Kantuen? Nezuna. Arrabolakin. Arrabolakin zen, nize kantu indaiteken? Hombre, ni malkoekin lotu behar nuen gaurko gaia malkoekin jundana, eta malkoakin zenbat abesti daude, ez? Malkoan, izenburuan badukat, eta malkoak, ez, maitasun da abestitan dolan malkoa beti tartean egoten dira. Bueno, bai, letra ugari. Hor, akelarrek, zeukan, ez? Malkobi, gero Xabier Lete zeukan... Zan, malkoak euri balira, horre esne beltzak beba zeukan beste bat, eta euskal, nik uste dut hizkuntza guztietan malkoak eta gehiago ez. Horre saldu ito. Saldu ito. Ero, ez da inoen malkoak, ero. Eta gozogintzan eta bebai erabiltzen da, sukaldaritzan bebai ez. Txokolate malkoekin. Hori da. Ero nola da, ilar malkoa. Baita ere. Oso famatuak, oin hasiko diela. Ze gehiago daukagu malkoetekin, holango sukaldaritzan. Zerbait txikia, xamurra, gozoa, adirazteko ero malkoak. Tipulegin atatzen malko guzi. Tipulakin, hori galdera klasiko handi bat. Nola kipula mozten dugunean, malkoak nola... Ez ere, ez dago sekreturik.
negar igual iten da. Irikita. Irikita, eta honez ematen duen troken ikusi duen nolako larruzati hori, baina bueno, kasu hontan, hau gurinarekin igurtzi behar da, pintzela bat hartu, eta horretarako ze behar duen gurina urtuta, beraz ni mikrouin labera. Vale. Bueno, troken, oin troka ipatu duzuna, troken larrua tindatu behiten dute, ez? Bai. Ibiltzen dira tindatzen, eta hor betu, larrua salaren kolorea, eta zenbat prejuizio, eta zenbat aurre ikuspen dauzkagun larrua salakin, jendean larrua salakin, da zenbat aldiz norbaiti larrua salen kolorea, itxuratik, euskeraz, hitz egiteko garaian, hartuta junda, zateazu, honek ez du euskeraz jakingo, eta erderaz azten za, eta gero igual hartuta baki, ez? Eta holako zenbat gauza egiten ditugun aurre iritsia dauzkagula, eta azkenean dana berdina gara, hor, azalpen on bat arrautza batekin. Arrautza bate kanpotik zuria, ero marroia, ero kolore ezberdinetako izan, baina zabaltzen dugunean, oskolak entzen dugunean, barrukoan nolako adietanak? Igualak. Berdinak. Horre, eskenuke jakingo, oskolak endu eskero ze koloretakoa da. Eta lehengunien, irratian esan zuten aurrei, aur txikiei, eskolan nola, frankismo gare eta ez da aurrei errez eta saltzeko nola egiten zuen, ikasta nola ematen ziren klase hori. Eta esaten zuten, pentsatu, frankismo garaian, hemen zeuden jendea, zelak, buruak laukia zeuskatena, beste batzuk borobila zeuskatenak, beste batzuk irukiak, ero zeuden, jenteak zela laukiak, irukiak, eta hori, baina denak elkarrekin bizizien, denak zoriontzu eta denak zelako moldeak, ero denak posi bizizien. Baina, Franco etorri zan, da harri bakarri gustatzen zaizkion laukiak. Auto hartan laukia bakarri nintzituen. Eta irukiak, eta borobilak, eta hexagonoak eta denak hartu, eta horiek banandik inzituen. Eta bueno, modu harri, hola, numeia saltzeko, gustatu zitzaidan. Da hori irakasle bat atea zan irratian, dorazte batzuk hori asaltzen. Bueno, betxo, araxia. Bai. Erabiliko honek etxean. Gurina eman da? Gurina zabalduta eta jarraian, txokolate pinportak. Eta bestela txokolate zati bat hartu, labanakin moztu eta txikitu. Baina aukeran, olako pinporta hauek gero ez die deseiten labean. Eta ikusitei, beraz. Elefante malkoak. Elefante malko baldin badie. Tamaina nolako izan, handitxo izan. Txingurri batena zer di, ikuste zinek. Ikuste zinek. Intxaurrek. Eta ero hemen bakotzak nahi duena, jaionen nahi izan eskero, urrak ero izan eskero, urrekin, hombre, ez da berdin, baina... Paxak, eta guain, ikusiko duzu, imar dena da, biri bildu, bai? Orduan, ningo duzuna olako hau. Gutxi gora, bera. Eta gero honi... Ez. Koroa bat esaldu zuen berba. Ostore forma txiki baten banteko, azken finen ez da ostorea, baina behin ikusiko zaizkio olako arrakala batzuk, flitx batzuk bezala, eta hortarako zein behar den, erditik moztu. Eta borobile, aura, koroa forma? Oan, gizona. Ni horrekin, Labana. Labana. Eta guain, esan bezala, erditik moztu. Erditik, nik esan, erditik hemendik ulertu dizut, eta esaten erditik. Eta guain, txirikorda, bai? Vale, txirikorda o trentza. Gutxi gora era, ikusi. Ez da, ostorea, baina bailitzan. Bai, holan, geruzaketan abaritzen di, ez? Eta guain berriz, pazientzia, zeren eta hau azken finean kontutan izan, gurina ere urtuta da hola, eta honek temperatura bat daukela nahiko molagaitze dago, baina bueno, animo Jeronimo. Azkarrikia beko meni, ez? Orduan, hemendik itxi. Bai. Eta guen pazientzikin, bueltak ematen joan. Hoi da, hemendiken askatu. Beraz, segundu txiki bat, ez zuentzako kamara azkarran, bai? Gutxi gora bera, hau, eta guain bai, guain koro forma emango diogu honi. Eta labeko errete jura doa. Labea zenbatean?
oandiken itxen, beste lokuluxka bat behar donek. Beste baina hemen. lokuluxka bat, 20 minutu, 25 minutukoa, hemen bertan. Jarraian zeingo deun, 25 minutu oin ondoren, arrautza batekin margotu, beti bezala, gero dizdiratxu eoteko. Eta ordun bai, labea 180 gradutan goitik eta behetik, eta adi. Honen egosketako denbora 40 minutu die, baino erdi pare hortan, 20 minutu hor, 20 pikotan, benetan, ikusiko duzue airela gorritzen edo iluntzen edo txigortzen. Momentu hortan jarri olako zilarrezko papera edo aluminiozko papera bat, eta falta zaion denbora hori, kompletatu edo bete. Eta listo. Hori truko ona izaten da zerbait, labean sartzen bauzue, eta ikusten bauzue, kolore gehiegi hartzen nahi dela, berdin da, oiasko, aragi, erodanalakoa, eta barrutik gordina ongo gala, beti tapau, eta orduan hor kosinatuko zan barruan, kolore erregabe gehiago, azkenean hor errein alda, azala kanpoko. Hori, truko bada. Listo. Hirugarren loaldia. Siestatxoa, hauek mentzatu gabe, aldein gabe, tapatu eta esandako guzti hori kontutan hartu eta bete. Esandako guztiek gubentzat bete du, bere prozedura mantzaio eta hori bai ateratakoan parrilla baten gainean eukidu, pixkat epedlu arte eta ezetasun hori saieste alde. Beraz, hau da, guain? Aitaren semearen... Hori da. Hau holan bokaioen bejateko, holan, hartu eskuekin da. Hau kafesnear batekin. Hombre, holako puska jartzen bozu, bai honek katilue, hau abadean katilue, aherra, tamaina ona. Hortxe. Zeitxura. Eta hau hobetu daiteke zigor. Nola? Kafesnia baino... Posible da. Nola? Itxin segundu bat. Nahi duzu dastatu lehenengo? Ez? Ez nik hobetuta nahi dut. Hobetuta. Zure desioak agindu dira. Hemen alde batetik arrautzen zuringoak dauztugu. Kasu honetan ez die lengoak, ez ditu gorde. Hauek pasteurizatutakoa die bada espadarako zergatik. Ingo deitulako ez arrotu, baina pixka eta azukrearekin esaten dena emulsionatu edo nahasi bai bintzat. Glasiatu bat, ez? Hori da. Eta kasu hortarako berme guzti behar ditu eta ez dao, basandakoa. Ez ditu nahi pasteurizatu garekoa. Beste jakinda momentun jango genula ero, ez, Ala ere, aukeran, gomendagarria, hauek, gaina gaur egun saltzen dituzte ja pasterizatuak, eta hori da, eskuragarri gabe. Buruko minak, astu iten ditu. Hori da. Buru gainen koroa bakarrik edo aureola bakarrik mesedez. Glas azukrea edo azukrea hautsa, barrura. Eta bestela, zuen aukeran ere badao, ez? Koiararekin. Koiararekin imak oso? Behenkatuta. Oso, ondo. Ondo. Honi eragin besteik ez zaio, falta. Bai, honi gero... Pentsatzen hona izerrein zitzaio gehiago, baina ezerrez, hola, bere hortan. Txunditut nahi? Txundituta galditu nahi? Nola? Gazi bertxio, gazigor. Gozozalek, hau, gozaltzeko eta gazizalek. Zer da, hau, azkar azaldu? Azkar batean azalduta. Hau errexaldera iteko onako ostorea erosi, saltokitan da onak. Jarraian jarri diezaiokezue nahi duzuena, kuiatxoa, hau da, kalabazina. Guk jarri dioguna, kasu hontan, ziazerba edo onako espinakak, gazta, urdai azpikoa, eta mozzarella. Honin, Lazia, dengo jamar da. Ona da, Uxe baiet. Eta ero postre moduan hau. Eta listo. Jainkoan graziaz etorriko zuri aureola, zuzenen. Baina betxo, hau, beti esan da. Gaur egon genia, elektrizia dagoen presioan da hori. Labe erabili behar dugun hortan, eta hau egin behar badugu labean, baina aprotxatu, eta egun hortan, egin behar baduzue gaur hau, arraia, iaskoa labean errataen, olako beste zerbaitain, baina labea piztuta da horrela, aprotxatu, eta baliatu, eta, zerbait gehiago kozinatu. Ze labia joku da handia ematen duen dira. Eta elektrizitatean prezioan, agaizka ere, besoakin. Aukeran bai, orea behin duzu. Gaur gimnasioera jun beharrik, ez, Jaione? Handeiko partea landu behar, hankak.
Ai, ama. Ze ona. Jauna. Ez berorrile aurrena bezaz. Osongi, eskerrik asko. Zu ja gaztitik janda zaude, nioen gozoa. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta badakizu, bihar beste errezeta bat zigorren eskutik. Onin. Eskerrik asko, da berrotean.